da, eta sektore guztiak ere bai nola dagoetan garatzen joan diren bakoitzak. Jendeak geroz eta informazioa gehiago dauka, gure ingurumena zaintzearen erronka handia da, eta denok daukagu hor nolabaiteko responsabilitatea eta horren jendeak badegi hori badaki, eta geroz eta gehiago informazio bila etortzen da, eta produktu eta gai guztiak ikustea, baina baita ere informazioak ikustea. Gure gama potente xamarra da, dauzkagu tarifa desente, produktu asko. Gure ezaugarri nagusia da ekologikoak direla, eta batzuk nahiko gertukoak, eta ere urtetik egon eta akorri daitezken. Alimentazioa da uniko 80 marra, baina alimentazioa gure horrenak izan ditzen pixkat edari vegetala, katalanak direnak, soikoak, eta gero hortik aurrera produktu asko. Nafarroko ere produktu batzuk edo etxe batzuk lantzen ditugu, eta gero, Kataluniatik edo Europatik ezagutzen diren kosmetikako bereziki alimentazioa. Eta bai, gure esparrua da, nahiago dugu zonalde txikia, baina atentzio ona egin gure klientiei eta indargunea hori xerako. Gure erronka da Euskal Herriko lurraldekotasun kontzeptu hori lantzea, eta horregatik 7 probintzietako ekoizpena dauzkagu, baserriak, etxalde sare bat osatzen dute, eta etxalde sare horretan dago denetatik, dauzkagu baratzaileak, frutazaileak, ardiekin lan egiten dutenak, behi esnea eta behi haragia, oseak gure kolektiboa da denontzako tokia dagoen talde hori.